Bueno, hasita altzaite vertikala eiteko prestaketa lanak inda? Bai. Nola hemen digen pare bat asteak egon ja, ondela pare bat astea ziginen markak eta asuntu teiten, baita ere gutako beste bi haunt famoso horiek horri bilidie zazile eta pixke mozten da batzen da zazile bastartzen jendie gora gutego eta markak eta lan nahi ditugu eta oina azkenengo ikutu egiten jan edanak erosi, udaletxekin dutxa asuntu eta hitzen, da azkenengo ikutu egimate. Hor esan dezu bi hauntz, ez dakit, ze lauankako ze Ez, da? da azke hor bi lagun gurekin, lau bosti biltzea, baina da azko bi lagun gu baino esperientzia hiletak ebenak asuntagoetan, da baso asunture guztiet ezaio eta resborsa hori egin da, segi egin da hori biltzea, zazile eta mosten da. Jendie gorakuen erresi biltzea.